Margari bermeotarra da eta 74 urte ditu. 17 urterekin bota zuen bere lehenbiziko irrintzia, ustekabean, espero ez zuen egoera batean, barrutik atera zitzaion, eta inguruko denak harrituta geratu ziren berari begira. Geroztik, irrintzilari elkarteko kidea da bera, eta gaur, belarriak ere zuek ondo prestatu ze, bera oso gogotsu dator. Gurean da, Margari Mendoza. Kaixo, Margari. Arratsaldeon. Apo, Margari, arratsaldeon. Eseri lasai. Ongi etorri. Bueno, Margari, lasai hartuko dugu. Eskerrik asko. Bueno, zu bezala irrintziak botatzen ohituta dagoen emakume batentzat, hau plaza erratza izango da, ezta? Plaza askotan egon izango zara zu? Askotan, bai. Urte askotan, hasita. Bai, ezta? Urte askotan. Urte asko dekot, neuk. Baina, bai, 15, 16... Eta nola izan zen zure lehendabiziko irrintzi hori? Esan dugu, ustekabean horrela barrutik atera zitzaizula festa batean zen dela? Bizkargi. Bizkargin jaiek itxezan die, urtero, da gure kuadriletxue, venga bizkargire, mendire, da, soinue, panderue, eta danata, urten injozten baten, nondo, da gero ordurik, noe parau. Geroztik etzera gelditu. Zebez. Eta nola atera zitzaizun hori? Ez dakotenik... Zer izan zen? Gurasuetan bez, ez dakot inor, zebez, neuri urten. Garba da soinuak eta panderoak... Moi ekona dekote zelez. Bai. Zigo. Eta ikasi egin duzu? Ze ordura arte irrintzia botatzen etzen hon ikasiko? Ikasi ez ebez. Mine ibili ikastera ezer. Lan, injo, 14 urtera arte, lan da lan. Eta gero baia lagunekaz dara zuen, Euskal Zaizetara zuen, leko danatara zuen, da bota durtet esan doz, eta ederto. Da gero to beto. Gero eta beto. Bai, ez da, mejoratzen ari zara. Bai. Eta, Margari, soinua eta panderoa entzuten dituzunean? Listo. Entze dago. Da gero parrandiztetxu bezan nahi. Gero kuadriletxu ara zuen, da Xavier Lete, Benito Lertxundi, da horre dana Mario Lourdes Iriondo, da konzertutara eta danatara, bai, en plan de ikusibe bai, gero juergatxu bai, eta ondo, bai, Euskal Zaizetan, azpeitxire bez dute zangariz urtero, Euskal Zaizek eitzen, da... Eta beti atera. Eta orain dela urte batzuk, sortu zenuten Bermeon, irrintzi elkartea. Taldea. Tira, zuek irrintziari ez diozute irrintzia esaten? Gurie, da ni neu beti, zantzue. Zantzue. Zantzue zan da. Bermeon, zantzoa. Zantzue. Zue. Fuerte hau, zue. Da gero irrintzi taldie formazan, eta bai, kuadrile politxe bat ungari zen, da, segitu esan du. Eta zergatik Gitzitsua ugari ez, gaztik etordazkun, bai, gaztipa umetxu dakoiela, da eskondut hori eta besti eta bagauz ondino, sortxiren bat edo bagauz ondino. Sortxiba laguntza dute elkartean. Zergatik sortu zenuten elkartea, ze helbururekin? Ai aman, Mikelek, Mikel Bermion da gizonatatik eta mutiletatik irrintzi zen, ez, bai Mikeleri urtete zantzo ondo. Da, venga, engo du, da bai, venga, egin engo du. Ana Preizbe, egin engo du. De, formadun irrintzi taldie, eta ondo, ederto. Eta urtean zehar, antolatzen dituzue herrian bertan ekitaldiak, edo, ez dakit, irrintzi lehiaketa, eta izaten... San Juan Bizpera, beti, Goiko plazara zuten gara, dan Goiko plazan, irrintzi ze botaten da, San Juaneri beti bota bidatxo. Zen ibil nahi, portuen lanien neskatila, zaten dela neskatile, arrainekaz da horretaz, da atunetan urteten dauiniko motorrak itxosora, lelangoko txandie da luziena, 15 egunen bat, arraineto paten. Bagun neskatilak, txuten gari San Juanero oinez, txuten gari zoren jubil eta gauza. Oinez, San Juanera, da lelangoko heldu San Juanera gora, da venga, bota San Juaneri. Irrintziz. Gaztelugatxe zari zara, ez da? Gaztelugatxe, San Juan de Tontorretik, Gaztelugatxe, bai. han sekulako impresio egingo du horrek. Urtero.
motorra itxosora, da gau ikusten motorran ondoen, da nik irrintzize botaten. Segidun San Juanera. Beno, eta lehiaketak eta txapleketak aipatu ditugu. Ikusiko dugu zerbait, ea ze soinu ateratzen duten irrintzi hauek. Ai, Domi, estrikuatorri zaila da. Lelangoko mutil ikusten dutena. Zer sentitzen dezuzuk zantzue entzuterakoan? Ilusio bat, emozio bat, barritzeko gogo bat, gauzen denporan ganera. Ne asko gustatzen az. Asko. Eta irrintzi on batek zer behar du? Zer da, luzera kontua Bai. edo Bai. zer da? Luze egin, da gero amaitxukeri. Ez, ai. Ai, que triste. Luze, amaitxukeran, ai. Oian amaitu behar du, ezta? Indartxo Dana amaitu gora, behar du. dana gora. E, Da pulmoieko nako kenbizuz. Zure Intzarra. familian, baituzu ondorengoak, seme-alabak edo bilobak edo, Seme bi. eta transmititu duzu hori, Inor, beraiek ez, ja ez. jarraitzen dute? Inor, ez da neupez neure gurasoetan, inor. Eta ez. Orduan, Beraz, Neuri, nuen salido. Etorkizunean Neuri urte. zantzularirik edo irrintzilaririk ez? Zelan? Etorkizunean Ai. ez du gazterik izango? Segiko dauena, bai, engo daue. Gitxitzu ez kauzasko, lehen gehiago esan gara berton irrintzitaldien be bai. Haren gitxitzu hau gauz, bai, enekikure amaitxutie, ezuz. Ez. ze gertatu zitzaizun behin Tunisiara, Tunezera bidaian joan da? Txungari zen Tunezera, eta hala koleko poli bat ikusten txungari zen. Da, hulan behitu duzkuien egon zine eurek bertako Tunezinak, arropakaz da danata. Da, zizien, hulan behitute bai bat, esan zanelako nantza ezagutu izan gaitzuz, hotelako edo. Da, nik ez zeitzen dago minaz. Hau txetu txuzuri, da bota. Berak irrintzia eta zuk ere Bai, erantzun. eurek, danik erantzun. Bai, da gero gauin, bai, afariz ezaten da hori be bai, botat esan dut. Eta ze gamelu gainean ere bai, edo... Kamelun ganin be bai. Bota eta bota, ez da? Kamelun ganin be bai. Oi, ama, bai. Bueno, eta esan duzu lehen soinua eta panderoa entzuten dituzunean... Bai. Listo. Indar bat sartzen zaizula, ez da? Bai. Bai. Eta orain... Urten itzentzu, urten ez da izelan, bai, entzuten dan momentuen, da gauze bat, mobidu itzen hauena. Probatuko dugu? Jarriko dugu tirapu pandero pixka bat edo soinu pixka bat edo... Abante. Ona, Margari. Oso ona. Oso ona, Margari. Ona, Margari. Luzea? Bai. Zeuk esan bezala, izan da, hori da, Zabal gera. bukaera onarekin. Eta gustora galditu zera, ez da? Hori, Gustora galditu zera. satisfetxa nago, satisfetxa. Tak, oaintxe lasaitu da gure Margari. Bai. Asier, entzun duzu Margariren irrintzia, ez dakit Gasteizetik ere entzun den? Hemen aurikularrak endu bera izan ditut, estanda itxeko zorian, zoragarri, ez? Morrosko hor zauz. Bai, hortxe, bai, morrosko hori izan dezu. Hauts kaskarra, baina bestela potoloa, oso ondo. Bai, potolo motezu bai. Berton aurri zauzelez, potolo motezu bai. Asier, dena den, hau da beste adibide bat, ez da? Irrintziak elkartzen ditu une honetan elkartean, eta gainera ikastoletan ere erakusten dute, eta jarraipen bat eman nahian. Bai, ibil naiz, ikastola, eskolan bai.
Claro, kulturak dauzka arlo asko, eta gainera kulturan bitartez interpretatzen dugu mundua eta ikusten dugu mundua beste era batera. Eta orduan noski irrintziak eta bestelako kultura dirazleak dira babestekoak, eta oso pozgarria da, alako ohiturak galdu ez daitezen, bai eskoletan eta bai bestelako elkarten bitartez, udaletxeen bultzadan bitartez, izan ditzagun irrintzilariak. Claro, Margarik maila jarri du, eta ez da erresa maila horreta ailegatzea, eta orduan, hortxe ere erronka atzetik datozen entzat. Bai, Asier eta Margarik maila handia, maila oso goian jarri du, eta etorkizunari aukera bat eman diezaiogun irrintziak egiten ikasteko nahi bali moduzu, Margarit, deialdi bat egin dezakezu? Entzun du, urte batzutan eskolara zuen bai, herriko eskolatara, umientzako da umiek, posik eta. Mutiltxuek, abante, baina eskatilek, lotxa. Bai. Lotxatuta, eta mutiltxuek, bai. Margari, zer egin behar du nahi duenak elkartean izena emateko? Norbaitek elkartean izena eman nahi baldin badu, sartu nahi baldin badu, zer egin behar du? Taldera sartuteko? Bai, kanpoko jentie ez. Bermeotarra izan behar du? Bermeotarra badak izin ondauen, da, zer da, Mikel eta Neurigaz, edo Bestigaz, edo, bai. Sartxiko gu dauin danakanera daurrera, hau aurrera erun bide, niretzat, behintzet. Oso ondo, Margari.